1955ean proiektu kultural handi baten ibilbidea hasi zen Vitoria-Gasteizen. Antxo Jakituna erakundeak bere lehen pausoak eman zituen Garaiko Gasteizko Kutxa Municipalaren ekimenari esker. Proiektuaren helburua Euskal Kulturaren zentro historiko, bibliografiko eta dokumental handi bat sortzea zen. 1964an, Arabako kezka kultural desberdinei bidea emateko helburuarekin, indar handia hartu zuen proiektuak, urte horretan sortu baitzen bere lehen funts bibliografikoa Antonio Odriozolari erositako bibliotekarekin. Hortik aurrera, Euskal Kulturaren gaineko dokumentazioa bildu, ordenatu, gorde eta zabaltzea izan zen helburua. Erakunde honetako funtsak handitzen joan dira, erositako edo emandako dokumentuei esker, Euskaldunon kulturaren ikaskuntzarako ezinbestekoa den multzo dokumental garrantzitsuenetariko bat sortu den arte. Bertan, 15. mendetik gaur egunerainoko milaka eskuizkribu eta inprimaki daude. 1989an, Antxo Jakituna erakundeak berezko entitate juridikoa lortu zuen, eta hortik aurrera gaur egun ezagutzen dugun Antxo Jakituna Fundazioa izena hartu zuen. 1990ean, probintziako bi finantza entitate garrantzitsuenek, Gasteizko Aurrezki Kutxak eta Arabako Aurrezki Kutxa probintzialak bat egin zuten, eta bertatik entitate soil eta fidagarria sortu zen, Caja de Ahorros de Vitoria y Álava, Araba eta Gasteizko Aurrezki Kutxa, Caja Vital Kutxa alegia. Erakunde berri honen helburuetako bat, bere gizarte ekintzaren bidez, kultura sustatzea da, eta honek bultzada berria eman dio Antxo Jakituna Fundazioari. 1991ko uztailean, erakundea indartu egin zen funts guztiak eta langileak Vitoria-Gasteizko senda pasealekuan kokatzen den Zulueta jauregira aldatu zirenean. Eta hau izan da bere egoitza 2009ko hasierara arte.